Banka aldude eta urepele elkartzen dituen aldudeko ibarrean, herrian laketu izenburupean ate irekien egunak egin zituzten urriaren 13-16ra. Giro bikaina zegoen larun batean hazienda erakusketa ederra antolatu zuten eta bertan bizitzen giroa islatuko dugu ondorengo erreportajean. Ama, zertarako denik, agure zarrori, agure zarrori. Hartuta lehiotikan, jaurti behar dut nik, aieme, ene lehiotikan. Jaurti behar dut nik, jaurti behar dut nik. Neska agoixilikan, aberatzadun hori, aberatzadun hori. Pazientziz pasa izan urte bat edo bi, hori hilezkeroztikan. Bizikoa izondi, bizikoa izondi. Ea brua dara mala, interesatua, interesatua. Hai baina nahiago nik, kadin berekua, haiene bokin bat urteko. Gaztelloratua, gaztelloratua. Hai baina nahiago nik, kadin berekua, haiene bokin bat urteko. Gaztelloratua, gaztelloratua. Bueno, eta hemen ikusten duzuen bezala alduden gaude, hazienda feria gaur eta bertako nekazari batekin, gaskuerekin. Bueno, egunon, zuk urtero ekartzen duzu hazienda onera? Ba, nik ekartzen dut urte duziz, bai. Ai, alo, bi urte eta egara. Bai, bai, bai. Zenbat hazienda ekarri duzu? 80. Bai. Zu berez, nekazari ezera, eta zenbat hazienda duzu etxean? Batut eta... Ba, 45, 50 artean. Manejoa ezin izaten da, nola ibiltzen duzu urtean zehar? Etxean beti, mendira ateratzen duzue? Io zento sorogaineat parteat, eta berziek etxean. Ai. Eta sorogainen dituzuenean zenbat denbora egoten dire? Ba, ere maiten du, maiatzen 85 eta 90 arte hortan, eta gero karretu buhilan 10 itzulien nolak hartzen du, behiti. Eta, beraz, horrek erran nahi du, manejoen aldetik, ernari dituzu goitin, eta gero neguen ekartzen dituzu erditzera, nola izaten da? Bai, hori gero sartzentu barnean, batzuk sartzentu lehen txaure, eta erditzera. Hango demora arras finitu gabe sartzentu, berdin. Beraz, hazienda dagoen araberan, ez? Kamionen sartzentu bat bida, berdin hiru, erditzera, eta berziak anuzten du. Sorogain leku hona da, bazka toki hona da? Ba, sorogain leku hona da, ba. Han behar du usotia gabalak. Lehenbiziko urteko galtzeute, ez badira atxean han usotia gabeen amekin. Oden behotekarri, buila lehen zura, oden atxitzeute, ba. Ba, mehen diguna da, ba, sorogain. Eta pentsatzen dut, haragia duzula saltzen, nola egiten duzu haragia saltzeko hemen? Ba, guk bai abatorren sartzen du ahatxiek eta denak. Eta behiak izenta azten du, behi saharrak, refusak, eta gizendoi saltzen du. Orduan bizirik saltzen dituzu? Bizi saltzen du, eta urtean borse behi gizenta azten du. Beraz bada baitere hemen berak, norberak, nola baitera haragie prestatu eta saltzen du nagik ere badago? Bai, hemen badira, ite duntenak eta zera... Araia saltzeutenak eta ahatxea hola eta zarrik eta plastikoen barnean dena puskaka eta gero saltzeute partikularek eta
Gu bersegixan badu despeida. Zazen du puskatuik, zu ola, plastikan magnean zerian eta gero gizarta despeitzen du. Eran daiteke Urepel eta Aldude, bueno, nekazari desente dagoela. Bada segida, gende gazteak ere jarraitzen du, edo nola? Hemen ono gainuntan, bada bizka benan. Bada balare, haunitz, etxe, bizkat. Guti xo dena, lo. Bai, bada. Beraden, jende gazteak oraindik segitzen du? Bankan partikulazki guai ono ez du, alare plenitzeko. Beste egiten berdin, ono bankan aldean berdin guriti xau da, segida dena. Bai. Baina, bon, alare gainuntan, ono, bada, ba. Zer da gehiago, hola, behiakin ari direnak, behigorriekin, edo ardiekin? Hemen gehiago ardiekin da, ba. Hemen ardiekin da gehiago. Ba. Zuek erraza, Pirenaika, behigorrie, blonda, zer da gehiagin erabiltzen duzuna? Blonda da, batu Pirenaika bakar batzu, koazatiak, hola, nahastekatia badira, hemen, bizpairu. Bezane blonda da, eta Pirenaika horiek kozatzen du blondatek. Idori, hoi soit. Pirenaika bera arraza purian behitipia da. Ez du aski gorpuz araian nakota. Blonda tiku utzatuz biskat ditan dira ono gehiago. Mendien ibiltzeko blonda gere ongi egokitzen da? Ba, blonda una da mendiko azkarra da, ba, usatia bali ma da. Gaztate behar da usatia. Blonda behi arrasonada emengo, ez da. Horain gaur, sariak eta ematen dituzu, sariek erabazteko asmoakin, nola izaten da pizkoa feria, erakusteko jendeari nola da? Hau, sailkatia da dena ABZ-etan, iru kategorietan. Oso guna, artekoa eta gero utio dena, iru, zeretan, da. Eta gero, araberan altxatze duzu, saria ahandako, lehimiziko handako hauzu, sari eta hoben atxatzen duzu, eta betan dena biharren kategorian, eta irutan alala, iruaren kategoria. Eta horrek zer erakusten du, hobeki prestatu behar da, agan mailakoa dena hazienda bera eta gero dena prestatu hobeki? Ba, biztan da, behar du, bon, prestatu eta behar du, kabalak klasiare behar du, eta denak behar du, itxiteko lehemiziko zera. Hai. Ederki, ba, esker mile eta ia sortean duzun, eta sari haunitzen amaten dituzun etxera? Kusiko. Kosiko du gero, zer zerriko duten. Istante pasteko dira juiak, ek egin dute. Ek dire agintzen dutena. Hai, ek egin dute, zer den. Ezker mila, eh? Está para cantar.
Bueno, eta orain Julian Maiakin gaude, hemen ikusten ari zeraten hazienda hauek, hemen zaldi eta behor guzti hauek Julianena dire. Bueno, Julian, zenbat buru karri dituzu? Behatzi, karritu behatzi. Na, ez, gero badira bersalde bi launenak, eh? Bada alduko atenak eta bankakoak ere badira. Bai, badira. Bueno, eta gaur zer da pixko bat ezeiten duzu, erakutsi, saldu? Denbora, oi, feria bai erakutsi eta erostuna balin badare berdin saldure bai. Bueno, jendea, ikusi dugu hemen, bada bi ertzen bezala garai batean mugan bi aldetako jendea. Bai, aurten bezaz, poliki bada, eh? Aurten bada poliki, bai. Bueno, eta normalean ze atera bide izaten du zaldik eta behorra, saltzeko orduen? Ba, kalme da, eh? Zaldiain ez da sobera... Ez da tira ondik, eh? Aragiak ez du sobera sozikiten, hauntzean, behiare gauza bera da, eh? Eta ardi ere, ba. Bai, orai, pixkat, laborantza horretu pixkatu egiten, eh? Gilatzen, eh? Ez du kurila amaten, bai? Ba. Zuek, nola egiten duzu hazi? Mendien beti edo etxean egon zen duzu? Mendian, eta gero neguan luzarna pixkat eman. Baina, kasik beti mendian, eh? Gero erditzeko eta biltzen du, eh? Guai, baizu, men konservatzeko eta oblietia zira, bai. Arrazan kontu, zain zen duzu, ze arraza klase duzuzuk? Ba, gure arraza da, hola da, duleponetian. Guai, ez da behorra ondia eta ez da txikitikia, guai, duleponetian, erdizka bezala, bai. Eta saltzeko orduen, noa saltzen da gehien, noa dutira gehien zaldi eta behorra? Hemen berian, badira marxanta atzu eta eki. Gero ez egiten duzten ez biteket. San Ferminetara noiz baita eraman izan duzu? Ez, safarit ez. Ni hor beti gaten iz, menean safarit ez. Ni ferietara ez du sekure eramaiten. Albalimot etxet izaldu. Errexena eta azkenean merkena? Oberena da. Ez duzu gola gaztuik eta kanpora gantarea igual karriko zu burnia da aldiz etxetik garbiena hura da. Hura da guena, ba. Denetra zenbat buru duzu? Hora txikitia dut, erretetan sartinez, eta atxizten dut amar bat, amos bat, olaxe, ba. Lehen izan duke jo. Pixket gozatzeko eta launekin ere gozari erbatzuk iteko? Ba, denbora are behau zerbaitan pastu, eta hola, bai, hola da. Gaur premioak ere ematen dituzte? Ba, zerbait emain dute, ba. Zerbait emain dute, zutxa beti emain dute zerbait, eh. Ze hor du garte irauten du pixko bat orai feri honek? Horren bat da, ordu atu arti hola, ba, hola. Horren bat, ba, berdin bi orduak erizain dira, ba. Ordu atu afite eskarrandu, ba. Bai. Ergi, ba, esker mila eta izan ongi. Gauza berazuri, zierre, halo. Haran indiran, nein dimaitean, haran indiran zelaia. Amarekin gaude, zu ere aziendakin etorri zara gaur. Zenbat buru ekarri dituzu? Bai, behikin torria naiz. Aurten garritu borz. Berziak etziren onkartzeko horion garritu borz. Zer garritzen dituzu? Piskoat gaur orai juezak ebiltzen direta, gero premio ematen dizuete, bueno, ematen dute? Bon, premio, diru piskat emaiten dute. Premio ez da, aziendan eakusteko eguna da. Bai. Beraz, zu untaz nekazaria zara eta nekazalgoti bizi zara? Bai, nekazaria naiz, ardiak eta behia ditu, eta orta ebizin ez da. Beraz, erran daiteke hemen Aldude, Urepel eta Bankaldean, segida, orain di, segida hundie da gola nekazalgoan ez, jende gazteak ere segitzen du? Ba, neneriko bai, gaztea frango plantatzen da nekazaritzen, neneriko momentuan azteko ongi dua, bai. Erran duzu zua izen zela behiekin eta baiterea izen zela ardikin. Ardikin, bai, ardi buru horiekin. Ardi agien ikustenko da gehiena dena? Ba, gehiena bai. Bon, bada, behiare, behikurtzi handena bada hemen, bai. Zu ze raza duzu behietan? Blondak, behi blondak, bai. Ongi egokitzen dire, ongi moldatzen dire mendian? Bai, guai dira amosten karietu mendian, sorokainetik. Ongi egin dira eta... Hemen dik, eberaz, Aldudetik eta Urepeletik eta behi hauni zera maten dire zoro gainera? Hemen dik, gaten dira behion ba behi. Bai. Eta gero ekartzen duzu erditzeko? Ba, nolak ezta. Guri erditzau baino, mendian. Baina, jeneran ekartzen du erditzeko. Bai.
Beraz, mendien bertan erditzea, erditze erresa dute behiak, ez da arazorik sortzen? Normalki ez, mendian diren behiak erditzen dira ongi, eh? Bai. Bueno, eta gero, hazienda nola saltzen duzu? Zuk etxetik egiten duzu haragie prestatuta saldu edo zenden bezala tratante edo bateri saltzen diozu? Ez, ni tratante saltzen dut, eh? Ez dut hasteik izaiten etxetik saltzeko, tratante egin saltzen dut, bai. Eta presio nahiten du edo nola daile? Ah, mementuan presio ez da sobraik, ez da ongi, ez. Ez. Hemen bezaldetik, baita ere, Europatik diru laguntzak eta horla izaten dire negazalgoan aritzeko edo nola dago, hori? Bai, hemen badira, bai, memento badira azteko, bai. Horrek arnasa pixko bat ematen du? Bai, pixkat ematen du. Noiz hartu ez daki, baina ematen du pixkat, bai. Erki, ba, esker mile eta, bueno, dena onge atera dira. Esker zi, gustaz. Bueno, hemen gaude Jan Felip, zu beraz hemengoa zara? Ez, letarra naiz eta bai. Eta gaur jurado lana tokatu zaizu, beraz bizkoat behiak nolakoa diren ta hori neurtzea. Bai, bueno, hartzen gira Joano eta gero eta lotak berdinot dira. Hemen beti goitiai da eta batia biziki lota honak eta bon soiten du biziki inala berdinak hautatzen du. Eta geho, behietan maite du largoa hori, blondan eta largoa iztera luze eta luzetasuna. Beraz hori da pixko bat neurtzen duzuena. Alde batetik blok nolakoak diren, eta gero beste aldetik ja berdinak diren elkarren artean ere. Bai, inala berdinak eta gero lotak lasatzen du. Bueno, eta zer ikusten duzue, arraza hobetzen ari dela, hemengo nekazarie hazienda hobetzen ari da? Bai, biziki ari da hobetzen, zenta lehen batzean aniz eta desberditasun, eta guai lotak biziki gero eta berdino dira, gero jendeak eta jokoari lotia dira, gero eta hilo bazkatzen duzte, eta ikusten da, ba, bi urtetaik difentzia beti goitia ari dela, eh? Beraz, hazienda hauek, pentsatzen dut, haunitzek etxean, baina baita ere mendira atreatzen den hazienda da, ez? Ba, zorro gainera batez ere. Bai, batia bi kategoria, eh? Batia eta pentseko kategoria eta mendiko kategoria, eh? Bi mailetan dira. Beraz, normalean zer gertatzen da, etxetan dagoena hazienda hobeki etortzen da, gizenago eta horrela? Bai, normalki pentsekoa, baina ikusten du mendiko kategorian argunt eta kabale honak, baina behar mendiran izan dira, baina prestatia dira, bada zonbait denbora berian dira neustuko. Ederki, ba, esker mila eta uzen dizuegu zuen lanakin jarraitzen, esker mila. Eta ez zurra arribirako.
Bueno, ikusen zule eta orain Fantxikakin egongo gara. Fantxika, ba hortzen aldudarrakin iotake ikusi dizu lanean ari zarela. Beraz, hemengo feria nolapait ere hartu eta saio bat egin behar duzue. Bai, hori ginen dugu. Badakizu aldudarrak bideo alduden sortu zela, kasik duela hogoi urte. Eta beraz badugu olako gutizia berezi bat hemen izaiteko eta biziki maite dugu unarat etortzea. Eta aldi oro ipurdien filmatzen hartzen gira, behien ipurdiak, ardien ipurdiak, jenden aurpegiak eta jendeak maite du horren ikustea. Eta hemen bada biziki giro ona, dinamika ikaragarria. Eta hortan manera berezi batez animatu dugu herritarrekin, gogo etaldi bat, hiru saietan banatua izan dena eta ikusiko duguna ondoko egunetan kanalduden bainan ere zuen telebistetan. Hiru gaien itzulian, bata gogo etatu dute zenbat etxe huts diren hemen Ibarrean. Eta zer egiten ahalitaiken, etxe horiek berriz emeki lehioak irekitzeko. Bigarrena nola mugitu Ibarrean. Mugitu momentuz autoz mugitzen alda bakarrik, baina ari dira pentsatzen. Bizikletaz, autopartekatuak, autobus txiki baten bidean ezartzea ere bai. Eta gero, integrazioa Ibarrean. Hemengo biztanleen kopurua apalduz joan da, hiru herritan orain mila biztanlez petik da, eta nola erakarri jendea hunarat bizitzerat, urte guzian, eta nola egin jende horiek ongi sendi diten. Eta gai horien itzulean, emankizun bat ere egin dugu, hori guziak ikus gai izanen direnak ondoko egunetan. Bueno, erran behar, mila biztanle inguru dituela hiru herrien artean, beraz, zenolako etorkizuna ikusten diozu jende gazteak, dena den, badiduri nekazalgoan jarraitzen duela oraindik. Eta ez bakarrik nekazal edo laborantza arloan, justo gure gibelean eta irudi bat erakusten ahalko duzue, hor bada Urepeleko mutiko gazte batek asmatu duen ardien deizteko mekanika mugikorra. Eran nahi du, mendirat joan nahi balimadute arzainek bihar ardien deizterat, posible izanen dutela olako makina batekin. Beraz ikusten asmatzen hartzen dira, gogoetatzen hartzen dira. Eta arlo guztietan, animazioa, kultura, sozial arloan ere bai, zerbitzuak saietzen dira hemen, zerbitzu berak izan diten hirian edo baserri gune juntan, eta laborantzan bai, zorionez, laborari gazte hainitz plantatzen da eta beharrik olako leku batzuen zata. Bueno, eta gero hor dago aldudarra bideo, pixko bat hori ere, ba isladatu eta baztanen agian eta Iruña herrian ere ikusi aldadin. Hori da, eta plazerez, gu beti saietzen gira lekuko jendearekin solastea, aurpegi berrien erakustea, olako soko batzuek bizi nahi dutelako tiria hori badutela, eta agian gero ondoko urtetan ere, gibererat soinen dutelarik eranen dute arrazoin zuten eta segitu behar dugu aurrera. Dena den, Sorogaineko bestare duela, bueno, aste pare bat izan zen, hor ere aldude, Urepel eta hemengo jendeak eta hemengo gazteek ere parte hartzen dute. Bai, eta laster izanen da erreportai bat, kanaldudeko laguntzaile batzuk pasatu dute egunaan, eta irudiak ekarri dauzkigute, elgarrizketa batzu ere, beraz horren oiartzun ere izanen dugu laster gure telebistetan. Erki, Fantxika, ba, segi bixi, segi ongi, eta beste bat arte. Bai, laster arte pentsatzen dut, mire esker zueri. Bai, bueno, hemen gaude zure izena da? Matxin Alfago, Urepeldarra. Urepeldarra, zara, beraz, hemen ikusten ari garen hau, hemen erran daiteke kamioi edo furgoneta baten barruan bezala gaudela, erran diguzu pixkoa zer den hau? Hau da, eta ejo mozka bat, ahri deizteko masinarekin bahnean. Orduan, muntatu dugu ejo mozka bat bi aldiz amabi ahri deizteko gisan, bi eskoldetarik. Bi aldetara zabaltzen da ahri deizteko demoran, eta gero bidean erabiltzeko bi eskoaldeak zehatzen dira, eta ara, gero hau egin dugu hartzain baten dako, neguan bordaldean deizten du, eta primaderan mendirat joaten da bere hartaldearekin, eta ane argi deizteko manera badu hori. Bueno, eta argindarra, nola, normalean hauek argindarra izaten dute, kasu honetan nola gainditu duzu arazori?
Eta, bon, unek bere kohlean, bere mendi gainean, bere kohlean badu, elektrika baduan. Baina bestenaz, guk erraiten duguna, grup elektrogen, elektrika egoiteko manera makinatekin eta itzulikaztelan da hori. Beraz, generadore batekin edo gasolinakin ibiltzen den horietarikoa. Bai, bai, horietai bat, autonomoa, bere motoraekin eta gasolinaekin itzulikaztelan dago goxoan. Bai. Eta hau nola bururatu zitzaizun, zuzei ikasketa dituzu? Nik mekaniko agrikoaloan egin dituten ikastaldiak, eta gero nire aita arrotza zen, eta etxean akasi dut arrozgoa, eta gero egiten dugu, burdina lantzen dugu, molde aldugu molde guzietan, eta ara, gero proiektu hau eta pausatu zaten ja interes gaji zen niretzat, eta bon, hartu dut, eta egin dugu. Beraz, jaran daiteke, eta orain gero erakutsiko digu gure ikusentzulei, hemen olabait ere, ardiak, gainera, deizten diren bitartean, jan ere egiten dute, pentsua jazen dute. Ha, bai, bai, hemen ardiak estekatzean badute bere zaldare emaiteko tresna hemen, bai. Horregaren nahi du, ardia untarat, berat, konten etorriko direla, zengatiko momentu horretan jan behar dute pentsua edo zaldare azukeraten duzu moduan. Bai, bai, eta jinen dira gootik, pentsu dut. Bueno, zenbat denbora eraman dizu pixkoate proiektu hau bagauzatzeak? Zaila da erraiteaz, eta lan anitz bat zuen. Bizpairu hilabete eman dugu bai muntatzeko ba. Beraz, orain ja egina da lehenbizikoa, hemen dik aintzin, edo nork ikusten duena, edo zen hartzainek, ba, eskatzen aldu horrelakoaz. Ba, zuen gana jo, zein da, nola jo behar du, noren gana jo behar du, ba, olako tresna bat ikusi eta interesatzen bazaio. Bai, deitu guztian, nire numeroare bada makinen gainean ezagia, eta gin guztian denak entxatuko gira albezen untsa eta jendek eta badakigun gauzan emaitea. Eta behar bari ma da beste gisa atera egin denak entxatuko gira hobekienik egitea. Erki, esker mila eta bueno, dena ongi atera dadila. Zu erran daiteke hemengo gazte bazarela, beraz hemen bertan gelditu nahi duzu bizitzen baita. Ba, Urepelen sortianiz, eta Urepelen biziniz, lantokiare atelieja Urepelen dut, eta pentsu dut, araize, aigean luzaz hemen biziko nizela. Esker mila. Mil esker zir, gero arte.
Barkatu, zuek nondik etorri zarete? Navarrak. Estorrakoa. Badu zue ohitura honi zola etortzeko jendira eta honet? Biurtetik. Jendia honiz eta hazienda honiz, ez? Hazienda polita gaina, kalidade politikoa. Behi asuntoa ona da hota, oen, hasik egon ikusten. Ardi hazin dago, baina oso politik atzen du honea. Zapritxore bat dago jendia. Ba, disfrutatu. Bazango hartzain betar batu dugu Juan Irigoien. Bueno, Juan, sekulako aferi hau ez, herri txiki batean erran daiteke, inolako geikeriri gabe, baino hazienda unitz eta giro izugarria ez? Bai, bai, terriblia, terriblia, inkriblia, iduridik, pagionten eulako hazienda behar duela izan, pues, terriblia. Hemen baduk ustoik ere harri baduk. Hemen berean, hemen gaude orain ardien tokiunten, hemen zenbak ertxol izaten aldire? Kontatu dituk edo edo baduk sekulako ardi bile, gu ez dugu kontatu? Ez dugu kontatu, baina hemen baduk ostsela unista, ez zakete, hemen baduk seiegun buru enpin. Ez zakete, ez zuzen baino, kristen pile baduk, ez zakete. Gero, ez aldetik ikusten dugu, jendeak, bueno, hori, nekazariek edo hartzainek, ardiek olola kartzen dituzela, batzuk igual garbitzen duzte, baina ez dela hola, ez diken horarran premiotara eta bizkoat erakusteko modu hortan egiten, baizik, heldu den bezala, hazienda ekarri. Bai, bai, gehiena idurik hazienda arru naturale torri edela. Baitu bat edo hartze garbitpek eta bizke prestatu, baina genialean nahiko naturaltziok hazienda. Bueno, hemen buru beltzak eta buru horriek ere ikusten ditu. Bai, bai, bietak. Kristen pile gaina bietak haunitz. Haunista hona gainera, terrible. Buru gorrikoa jaiz, ardiek buru gorri dituk, hemen gehiago erraten ziguten buru beltzakoa direla. Bueno, genialean igual buru beltzak egisago duk, baina badu bietek hemen ere, eta bietek eta ona bietek ere badu bietek arrasona badu gaina, terrible. Eta ardiek bakarrik ez dela, behiek ere bai. Ikeragarriek, terribleak.
gaur gozatzen ari izan. Bai, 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 bai. Aurko zite, hemen kustia mehazidik eta holako demoraikin gainera aski ongit, terriblia. Ziok, egune pasa elegantia ziok. Hemengo hartzainekin, hemengo nekazarekin eta harremanik baduzue, baduk? Bueno, bat edo bat behitio bizket hautzen duenek, hola ibiltzen gaituk bizket hemen Urepelko markantare hola ibiltzen gaituk eta bueno, bat edo bat hautzen dugu, ez sobrantik ez baino, bueno, bat edo bai. Zergi, ba, esker mile joan eta segi goxatzen. Ez horren gatik eta nahi zuen arte. Eta bi neskakin gaude? Kristel, eta Elisabet. Bueno, zuek ikusten dutenez, hemen aitu zarete izan da askari bat edo gozaria edo erraten dena. Zenbat de jende elkartu zarete? Iru egun eta ogoi bat. Ah, ze, lan egiteko? Lan... Serbitzatzeko, serbitzari ginen ogoi bat eta jateko ziren iruen eta ogoi bat launa. Eta ze menua eman diezue? Be, ahutz eta xingar, gero gasna, ahnoa, kafea, patxarana eta ara. Onun feria ikusteko animatuak atera dira denak. Ba. Nondik izaten dira etortzen direnak? Bertakoak, hau da, herrikoak, ingurukoak, edo nondik etorri zitekeen? Herrikoak, hor, deneta egiten dira. Laburiak eta launtzen dituztenak aberen kartzen, eta gero deneri idikia da, hor dian, denak ditena dira. Eta hori, zuek antolatzen duzue, herriak antolatzen du, nola izan da zuek lanean, erran duzu bezala hor, hogeita mar inguru aritzea? Horrek, hori antolatzen du asoziazione batek, ahi bat du izena, eta laborariek, eta horiek laborarien artean egiten du. Hara. Bueno, zuek hemengo bertako aldudarrak zarete? Bai, ni Urepelekoa. Erran daiteke, ekartzen zaretela banka, Urepel eta aldude. Ba, hori ba. Zenbat, gazte zarete? Denetat, ez dakit bat, irutanoi bat, nola montatzen zareten hemen, zer egiten duzuen, nola tarteratzen zareten, aldu bankat hau tarteratzen, boa, denetat, Elizondo bat pixkat, Silbetira inoa batzu, eta gero hemen berean, eta ara, Aste buru planta hemen bertan gerrizi zarete, edo usaila baduzko beste tokita tarteratzen. Hemen besta. Ardurenean hemen, egan nezake, eta gero... Ba dira urrun joaiten direnak besta aitera. Zaten, igandera artean egin zuniten, Sorona gaineko besta baita? Ni, ba zen Sorona gaineko besta, baina ez niz izan zinen zeten. Hemendik baita ere, jendeak? Bai, joan da izan da, bai. Bueno, eta ja, azken galderak izango dira. Zer modu bizitzen da banka Urepel eta aldudea? Ongi, biztan da. Ba, ongi ba. Bueno, usaila baduzue, erran, honiz, handitekean mintzak gertatu izan da herri txikietan, jendeak ies egin du herrietatik, hemen usaila baduzue, gelditzeko herrian bizitzen. Bai, fein iduritzen zat gazteak egoiten direla, gero bon, lana, joaiten dira nunden lana, me alare gazteak egoiten dira bai. Gure, lana zaila dago hemen? Lana, bo, hemen gehienak laborariak dira, hor joan bon, bada lana endako, baina gero baiten dira batzu urrun, baina jiten dira behiz gure adinekoak hasteko, hemen egiten dira bizitzeko. Lanera joan daiteke beste toki batera, baina azte burutan, etxera. Etxera, ba, hori da beti. Erki, esker mila eta emandako azalpenagatik. Bai, zieri bai, esker. Herriro itzuliko balitz, iragan denbora arrotza, berdin kontsuminezake, bainila gozo artean, itxaso urrun batetan, irudimena galdurik, uda berriko euritan, larrosak pizten ikusiz, osaba komertzianterik,
ez nuen izan abanan, bian horik etzegoen, bizi nintzen etxe hartan, neskatzen puntila finak, udako arratsaldetan, errosarillo santua, neguko gela hotzetan. Espainek gordetzen dute, espain bustien gustoa, desiozko zikaran, etxipenaren tamalez, gauak zelatan dakusa, kontzientzia bilutsik, badoa zordu geldia, gogorapenen hegalez, jaio ginen bizigera, ez dugu ezer eskatzen, itxasontzia astiro, kaiatik ari daurruntzen, Antillak zintzilik daude, argazkien paretetan. Karta bat idatziko dut, norbaitek erantzun dezan. Eta orain hemen gaude, errango diguzu zein den zure izena? Peio Ardanz. Eta gauden tokia, zer da, erakusketa bat, baina aipatu diguzu pixkoa zein den gaia? Hau, pilota erakusketa bat, hemen izan dira hainitz pilotari denboran, eta orai ere, gaztetan. Baina, hasi gira erakusketan, lehenik lasua erakusten dugu, zenta gure batasunak izena du Perkain, eta Perkain zen pilota lasuan hartzen zen, eta hemen badugu biztanda Perkainen denbora zen dila 200 urte, ordean ez dugu biztanda argazkirik, baina lehenbiziko argazkiak ditugu 1900 eta 1200. Ara, hemen baduzu argazki bat, desafio bat, izan ziren bi aldudar 10 urepeldaren kontra. Bi aldudarek doi-doi galdu zuten, benen doi-doi, benen intzuten partida edera. Da horik, partida horik izaiten ziren Garzelan, hori hemen Iruñeko bidean, antxe duzu argazkia, egiten ziren mendian, hori soropira batzu bat ziren, eta laxoko partida horik, desafiozko partida horik egiten ziren mendian, eta hainitz frantxez hartzen ziren espainoren kontra, edo iparaldekoak hartzen ziren egualdain kontra, eta jokatzen zuzten, edo behi batzu, ardi batzu, eta hola. Ez baizu zen, dirurik ez zuten, ordean jokatzen zuzten animaliak, edo somaitaliz ahuz batzu, edo xerri batzu, edo hola. Erran daiteke, aspaldiko bat, pelotako tradizioa badagoela, eta pixkoat hori atera duzue. Zenbat argazki badituzue erakusketan eta? Asko, eta ez ditut denak ezagiak, baina badira berdin ez dakit mila bat argazki, baina baditugu ono gehiago. Gero hemen aurten berezitasuna, ezagi dugu torneoko, ogoita hamar urte torneoko partidak. Hemen dituzu 1900 eta 1906 goiti, aurten hartio, 2006 hartio torneoko aldudeko trinketekoak eta eskerparetakoak, aldudeko eskerparetakoak, eta ere plazakoak, frontoinekoak. Ara. Usai gehiena zertan da hemen aitzeko, trinketean? Hemen trinketean gehiago, eskerparetean epizkat, trinketean gehiago eta eskuska.
Bon, neska guziak hartzen dira palaz, palantxan, benan eskuska, erran ezake, gazte gehienak ari direla eskuska, lekuntan. Eta momentu honetan, taldea badago, hemen bertan... Zugu, perkaen bat esunean, erakusten dugu pilota eskoletan. Badugu kirol erakasle bat, urte guziak zen dena lanean, eta hemengo eskoletan ibiltzen da, Urepele, Banka, Aldude, Baigorin, Orzaitzen, Donibanen, pixka denetan, eta hartzen gira lanean erri elkargoaikin, prestazione gisa, eta gero hartzen gira ere erriko etxekin. Ara, eta urte guztia badugu lana horrekin, eta gero udan, ustailean egiten dugu pilota ikastaldi batzu, ara, hemen ok dira, egiten dugu, behatzi urte, urtetaik amala urte hartio. Eta izaiten dira ikastaldi batzu, zazpi eguneko ikastaldi batzu, eta izaiten dira sei zazpi erakasle, eta pilotan hartzen direnak berak, erakusten duztenak aurreri beraz pilotan hartzen. Beran, ikastaldi horiek dira, perfekzione mailan hartzen dienak, izaiten dienak, zenta deia hartzen direna elkartetan, dira xapelketetan. Beran, berze urte guzian hartzen gira iniziazio mailan erakusten pilota aurreri sei urtetaik, zazpi urtetaik goiti eskoletan. Beraz, errandaiteke aur guztiak pilotan zerbait ikasten dutela. Bai, hemen ba. Hemen ez zuntzaz lehen kirola da pilota. Neskendako pala eta mutikondako eskuska. Ara. Bada, berdin, nik uste zortzi urte erakusketa egiten duela, eta beti argazki berri batzu ateratzen ditugu, eta erakusketak badu errekesta handia goizean ere alimaleko jendea aldu da, eta luzaz egoiten dira denak bea. Zenta, biztan da errekesta gehienak dutena, da argazki horiek, apesak hartzen ziren sotanekin lehen, ara, erramuzpe apesa, orten zen dira, mila behatzion eta goita borzeko zen, eta egin du munduko xapelketa egin du, ara hemen duzu. Mila behatzion eta berroita amorzian egin du hori Montevideon partizipiatu du, eta badira beste batzu ere, etxigorri apesa, hori bizi da ono, eta urret apesa, hau gozteratzu apesa, hori aldu dara, aldu den sortia. Ara, hiruak hartzen ziren, pilotari famatuak ziren. Gero, erramuzpe hartzen zen dunatekin, dunat hori lekornekoa. Ono, biztanda, bizidena, eh? Eta, ara, hemen apesa, Leon erramuzpe, beraz, aldu dara, aurten zen dira, Bankako erretor izana, ogoita amarrortez. Han ere, eta hori duzu, Laduz, Pampi Laduzen aita. Aita, ara. Eta hemen, urruntxau, baduzi, ez dakit aitia duzin, benen, zauzen duzin, Tote Zaldiber, apesa urare, benen, ura etzen sotanean hartzen, etzen sotanaikin hartzen. Tote Zaldiber, zaude, oa isikatzen dut, ara, hemen, hemen da, ara, Tote Zaldiber. Ara. Eta ere, hemen ere, zenta eskualeriko xapeldun izan zen, bai antzia dut urtea, baina zabarrotzekin, beraz, eta hori ere pilotaria handia, baina hori etzen sotanaikin hartzen. Ara. Hori xuri izan zen zen, ikusen dutenez. Xuri izkantzita, bari izan zen. Bai. Beraz, erakustaldi arrakastatxua, pilotare ikusen dugu bizirik dagoela, beraz, esker mila. Bai, eta atxaldian baditugu beraz bi partida. Xala ari da atxaldian, Osafrenekin, eta ari dira beraz Philippe Biel eta Pascal Deskurraren kontra. Normalki ospital eta gizandu eta izan behar ziren, baina finalean dira bidarten, bidarteko turnuan, ordean behar izan dugu, ondar mementuan, beste bi pilotari izari. Baina, bi pilotari on. Joko berrin, hori joko berri da, nahi bozu trinketa adrezala, baina eskoineko pareta ez da. Eta gileko tambura ez da. Ezkerreko tambura bada,
aitzineko pareta, eta eskoineko xilua ez da. Normalki trinketa batetan, bada eskoineko xilua. Hor, hori da joko berri, ara. Badira, ez dakit, iruzpalau joko berri hemen eskolegian, berdin lau bost ez dakit, ara. Zueri, bai, zueri. Bai, hori da, beraz, Waltari, fenomeno bat. Bon, biztan da, guai, hasi eda pixkat, egan ezake adinean txartzen, baina 6-7 urtez, etzen neoketzin irabazten ahal, Waltarien kontra. Gero, espaldatik operatia izan da, eta guai, biztan da, guai, jo guti xau du, baina ono ere, hor da, oberenetan. Ara. Eta gero hemen etxigarrai, aurten biziki ongiari dena, berezgoetan sartu dena, eta pilotari biziki ona, eta biztanda batxita edukazu hori biziki ezaguna, eta gibel obenetarik bat aldia honetan. Eta hori dugu Mati Hospital lekuko pilotari bat, hemen beraz aurten berezgoetan sartia, eta hori aizan behar zen gaur pilotan hemen, eta hori da bidarten guai finalean ari, benen pena du, benen zenta pilotari biziki ona da, eta argun gaztea, horrek ezen usaz hemen dik iruzpala urteren burian, eta berdi lehen hau, izigarriko pilotaria handia izanen da. Mati Hospital urepeldara, urepelekoa. Bai, Martinez de Irugo, biztanda, biziki ezaguna, eta hemen Lagald horik irabazi zuten Masters ogoita mila behatzion eta Malauian Baionan Masters famatua, biziki ezagutia elgarrek ilan irabazi zuten. Baitere Pasakan hori da Pasaka Baigorin hartzen dira ekipa, bizpairu ekipa biziki honak badira beste leku batzuetan ere, baina ez dira hainitz ekipa, baina direnak biziki honak. Bueno, eta emakumeare, pilotean fuerte ari da? Emakumeak ere ia gero eta gehiago pelotean? Bai, egan ezake gaztetan bai, ari direla biziki unsa pilotan, zenta Baigorin badira iruon eta berroita hamar lizentziatu, batasun ahondiena, Frantziako batasun ahondiena, eta badira asko gazte, guk nahi bauzu gure lana da iniziozionia, eta gero formatiak direla ikpuskat, Baigorira joiten dira, eta zonbait joiten dira goizego izagara doni barera, baina gehienak Baigorira. Eta gero Baigorin egiten dute alimaleko lana, badira anitz laguntzaile eta behar dira ere. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Eta ze pilota nahi zen zinen zu? Trinketean? Esku bat, trinketean. Trinketean? Bai. Eta ze aintzindari edo atzean? Nahiago nuen atzean, baino gehienetan antzinean. Antzinean. Eta zertzen gehien jokatzen zinuena, eskuineko xilu horretan edo... Ez, sariari, beti. Sarea. Ba, taulatu, aliketo gungeteko eta gero sarian sartu. Trinketaren gakoa hori da, saria berta. Gantzinekoak berdu zain du saria. Bueno, haunitz aldatu da, zuen garaietatik onera trinketean aitzeko modu edo ez? Modua berdin zua da, baina jokolaria gehiago antrenatzen di eta gu baino zaila gualdi eta... Pilota berdin jarraitzen? Pilotak biziago orain. Biziago? Ba, biziago. Eta pilota biziarekin zailago da jokatzia. Berda, zanguak berdira azkarroak izan. Bertako berda, entrenatu hainitz gehiago, guite gine main. Guzkin, jandetik jandera hitz eginen, eta... Ola, baina gu mailatik ginen, iruaren mailan. Horrein zein da zuentzat, ola, txapeldun oberena, momentu honetan? Momentu honetan, Lagalde. Lagalde. Lagalde eta Dukazu, oibiek bilikote. Eta gehien gustatzen zaitzuna, nola jokatzen duen? Lagalde asko hainiz gustatzen zait, eta bertziak ere bai, bizintxore bat, eta polita dire bertziakoa. Ezeke, ba, esker mila. Ba, agur nere aman, lastan goxoari, agur nere maite, politari. Ez egin nega, etorriko naiz, egunen baten pozez
egin negar etorriko naiz egunen baten pozez kantari itxasontzi baten Euskal Herri kanpora nara mate eta ez dakit nora itxasontzi baten Euskal Herri kanpora nara mate eta ez dakit nora agur senidea, agur lagunari, agur Euskal Herri osoari. Ez egin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Bueno, zure izena zein da? Hemen Amorena. Eta ikusten dutenez, gasna egiten ari zara. Bai. Nola izaten da prozesua, bai, errandi guzu pizkoa? Bueno, esen ja behar da pizkat berotu. Gero, neurri batean berutia dela behar da zerri eta gorzeko, presura. Ez da nola ertan zintzik. Bala. Eta gero behar da zera utzi. Eta hartzen hasia delaik, eta hartzia delaik untxa, biltzen duzu hola egin dutan bezala. Eta gero horrei zarekot ohon barnean. Eta gero ongi tinkatu. Eta sekretua gazna hona ateratzeko zein izan da? Izan da, nola bazkatia dena zin da, kanpoko gazna egiten delaik, maiatzean edo ondoko kanpoat jozen direlaik, azkar hau izaiten da eta fuerti hau. Etxeko balagaekin taiten zula, berze guztu bat da. Nola, ze maitan dena zinder jatera. Eta gero behin, ja, gazna inta onduan, zaintziare importanta izaten da? Importanta izaten da, behar da segitu gero gazna. Gero gatza patzen zaik, lehenik egiten dut, zupazterren xirigarratu. Zuian, zu gorria egin, brasa egin, eta hartan xirigarratu. Eta gero atxetan, untxatinkatia delaik, untxatinkatu, lehen biz gainian zarri gatza, eta utzi biamun hartio. Bia amonian itzuli, berri zarri, eta gero gana zartzen dut eta etxian, airea denlekian eta idorzen. Sei hilaite, nahi bada zorzi hilaite eta ordeon hobena. Eta gazurekin zer egiten duzu? Gazuraekin, uai eta hori zomaitzuk emaiten dute xerriek. Berze gauz bat badaiten aldena, seme hona edo nola ezin, nola ertzen duzin. Bala, ura. Ura einen dut gero, eta gero ondara gelditzen da xerrien dako. Katzagaia da espresa erosten dutan hanik, gero berzeatzu egiten dute azin den estomakaekin. Ez dut txekula nahi, ne? Katzagi gaur egun erran daiteke, ja, bueno, bizkoat erosi egiten dela, ez normalean ez duzue bildotxana eta horna ez da ibiltzen. Nik ez dut ibiltzen, denboran ibiltzen zuten. Nik ez dut ibili, Errexago izango da, ja gaur egun egiten den. Nik hola egiten dut horrekin fitia egiten dut. Zena, tibetzenaz, gatzagi horrekin, ari izango zen, neurria zea bestela, eza? Neurria ez dakit. Hor, egiten duzu, piskat, ez da soberare ezagri behar. Benen, egiten da. Eta zuru ustez, gazna, oberena jateko noiz izaten da? Be, sei hilaita emurien. Untza, esukatia delaik. Sei hilaita, dozen maitzu, lau hilaita. Gu jendeak nola nahi din. Zena maitzu, nahi dute untza esukatia, berzeatzuk nahi dute... Fresko aire, guzti abiatia dela, lau hilaitetik guti. Zuko urtean zehar, zenbatzu gazna egiten dituzu? Aba, bi hilaitez egiten dut, bezena zesnia saltzen baitut. Egiten dut gero etxean jateko, eta gero galde egiten dutenera saltzen dut. Egiten dut haunitz etxeko guai, Lehen gehiago egiten nien, guai semiare plantatia baitut. Ordeon, semia endakure egiten dut, eta hola. Ergi, ba, esker mila, azalpen guzien gote. Bai, mil esker. Zontzi batek, Euskal Herriti kanpora, nara mate eta erratik nora. Agur nere aman, lastango soari, agur nere maite, politari, ez egin.